Kaixo, gaur azalduko dugu interneten nola egin navegazio seguru bat eta bilaketa seguruak. Baina lehenik esango dugu navegazio seguru bat egiteko ordenagailuan instalatuta daukagun sistema eragilea zein den garrantzitsua dela. Windows edo Chrome OS balin badaukagu ez dira hain seguruak ze jaso ditzakete gure navegazio datuak. Beraz, komeni zaigu software libreko sistema eragile bat izatea. Linux bat edo Ubuntu bat. Bueno, goazen orain ikustera zer den navegatzailea eta zer den bilatzailea. Batzutan nahastu egiten dituguta. Navegatzaileak dira programa batzuk ordenadorean instalatzen ditugunak. Internetera atea irekitzen digutena. Interneten navegatzeko Google bide bat balin badaukagu, barran jartzen dugu eta sartzen gera webgune horren helbidean. Baina bilaketak errazteko daude bilatzaileak. Bilatzaileak zer dira? Bilatzaileak dira webgune batzuk moduan, sistema informatiko batzuk guk informazioa bilatzeko edo hitz batena, edo esaldi batena, edo gai batena, jartzen dugu bilatzailean, eta horren inguruan interneten aurkitzen dituen webguneen zerrenda ateratzen zaigu. Orduan, navegatzailea programa da, eta programa hortan gaudela, bilatzaile batean sartu ezkero, gu gai baten inguruan informazioa aurkitu genezake. Gehien erabiltzen direnak hauek izango dira, baina hauetatik batzuk enpresa handienak dira. Adibidez Chrome, Googleena da, eta honek informazioa jasotzen du gure navegazioaren inguruan. Beraz, ez zaigu komeni, navegazio seguru bat egiteko ez zaigu komeni. Eta berdina, Microsoft Edge edo Safari, Appleena da. Beraz, software libreko aukera hauek erabiltzea komeni zaigu. Firefox aspaldikoa dugu, eta Tor eta Brave, dira pribazitateari garrantzia handia ematen dioten navegatzaileak, programak. Nik Brave erabiltzen dut adibidez. Bueno, orain bilatzaileak. Bilatzaileak esan dugu gai baten inguruan informazioa topatzeko. Hemen ere batzuk dira enpresa handienak, Google, Bing eta Yahoo, eta hauek ere printzipioz ez erabiltzea gomendatzen dut pribazitatea nahi badugu gure navegazioan. Hauetatik edozein erabili dezakezue, nik DuckDuckGo erabiltzen dut, eta honek ez du jasotzen gure navegazioaren ibilbidea edo non ibiltzen garen, da zer egiten dugun, zer aurkitzen dugun interneten. Zer da, ze baldintza eduki behar ditu bilatzaile batek pribatua dela esateko. Ez arakatzea, printzipioz. Gure IP-a ez gordetzea ere, IP-a da dispositibo bakoitzak, internetera konektatuta dagoen dispositibo bakoitza daukan zenbaki bat nolabait. Ez jasotzea bilaketa historia, gure datuekin ez negozio egitea, eta ez bidaltzea publizitatea zuzendutako. Hau da, gure navegazioaren arabera, perfila hartu eta hortik guk zer nahi dugun jasotzen dute eta publizitatea bidaltzen digute. Baina hori ez luke egin behar, pribatua den, benetan pribatua den bilatzaile batek. Oazen ikustera praktikoki bilatzaileak eta navegatzailea. Ordenagailuan gaudela, lehenengo gauza egingo dugu navegatzaile batean sartu, programa batean. Hemen ikusten duzue, 3 programa ditu dela. Brave, Chromium, hau ez dut aipatu lehen, baina baita ere software librea da, eta Firefox. Nik Brave erabiliko dut. Ohituta nago, eta hau erabiliko dut. Lehenengo gauza, hemen agertzen zait bere pagina, bere orria, eta hemen azpian daukat bere bilatzailea. Eta hemen nik nahi dudan eduki aurkitu dezaket Brave navegatzailearekin eta Brave bilatzailearekin. Baina hemen beste bat jarri dezaket.
Eta hau da, DuckDuckGo bilatzailea. Hemen aurkitu dezaket nahi dudana. Batzutan, hemen jarri beharrean, lehiotxo honetan jartzen dugu goiko atalean aurkitu nahi duguna. Goazen aurkitzea. Eta honek aurkitzen du ere. Esan nahi du, hau navegatzailearen webgunen helbideak jartzeko leku hau konfiguratuta dagoela bilatzaile batekin. Nola esaten diot, hemen zein bilatzaileekin gauzak edo edukiak aurkitzea nahi dudan. Bueno, joango naiz. Konfiguraziora. Ezarpenak. Bueno, Bravek kontua dauka. Brave ez dago euskeraz. Firefox bai adibidez. Baina Brave ez dago. Inglesez edo gazteleraz. Bale, orduan sartu naiz ezarpenetara, eta hemen esango diot, bilaketak zein bilatzaileekin egin behar dituen. Ni jarrita daukat Brave, baino jarri dezaket beste bat. Hau edanak bilatzaileak dira. Nik esango diot, nahi dudala, bilatzaile DuckDuckGorekin bilatzea. Hau da, hemen zerbait jartzen badut, aurkituko dit DuckDuckGo bilatzailearekin. Beraz, navegatzaile seguru bat aukeratu, eta gero navegatzailean zaudetela, aukeratu ezazue, bilatzaile seguru bat ere. Pribazitatea mantentzen duena. Bueno, hurren arte.